Bosgarren ariketa. Kalkulatu poligonoaren perimetroa eta azalera. Bueno, hemen bi lan ditugu. Perimetroa kalkulatzea eta azalera kalkulatzea. Perimetroa jakiteko alde guztia dakizkigu, bai, hau falta zaigu. Eta orduan hori kalkulatu barko du lehenengo. Nola egin dezakegu hori? Ata dezakegu, honen berdina da, hemen egiten badugu marra bat. Ikusten dezu ezta? Hori egiten du marra bat, eta lortu dugu triangelu zuzen bat. Orduan, jakin behar dugu hau zen baden, edo hau zen baden, hau galdetu digute. Orduan, hau behar dugu. Badakigu kalkulatzen hau, hemendik honera zen bada, 10. Orduan, hemendik honera 10 baldin bada, hemendik honera zen bada, 19 izateko, beste 9. Orduan, badugu triangelua. Atako dugut triangelua, hau da 15, hau da 9, eta hau da altura. Orduan jarriko dugu. 15 berbi, berdin, 9 berbi, gehi, altura berbi, hau da 225, hau da 81, hau da h berbi, pasatzen badu kentzen, gelditzen zaizkit 154, berdin h berbi, eta orduan, zen bada altura 12 bider 12. Hori baldin badakit, H edo nabaia duzute A ere jartzea, berdin du. Orduan, jakin dezakegu perimetroa. Perimetroa da 10 gehi 12 gehi 19 gehi 15. Guztira 56 zentimetro. Perimetro egina dago. Orain, azalera, berdin, formula jakin behar dugu. Honen formula da, oina handia, gehi, oina txikia, bider altura, zati bi. Eta dena badakizkigu. Ze, hau da, jarriko dugut, B txikia, honei jarriko diot, B handia, eta hemen H. Orduan jarriko dugu. A berdin. B handia, 19. Gehi, B txikia, 10. Bider, altura, 12. Zati bi, berdin, 29, bider 12, zati bi, 174 zentimetro karratu. 6. ariketa. Bi zirkunferentzien erradioak neurtu ondoren, badakigu 8 zentimetro eta 6 zentimetrokoak direla. Esan aldezakegu koroa zirkularronen azalerak zenbat neurtzen duen, orduan zati urrin honek zenbat neurtzen duen, hortarako ezin dugu formula bat bakarra erabili, badakigu zirkularrena. Orduan, hemen kenketa bat egin barko dugu. Egingo dugu. Neurtzen dugu azalera handia, erradioa 8 duena, neurtzen dugu zirkulo txikia, erradioa 6 duena, eta kenketa egiten dugu. Eta emaitza izango litzake, orduan, handiari kentzen badiogu txikia, tarteko hau geldituko litzake. Koroa hori, ezta? Orduan, goazen kalkuluak egitea. Azalera berdin. Pi bider R karratua. Eta hemen azalera berdin ere, pi bider R karratua. Hau azalera bat, eta azalera bi. Orduan, azalera bat izango litzake 3,14 bider erradioa zein da 8. Orduan ingo dugu 8 berbi 74. Azalera bat berdin 200,86 zentimetro karratu. Badakigu batena. Bestarena. Azalera bi berdin 3,14 bider erradioa zer da 6 bider 6, 36. Berdin 113,04 zentimetro karratu. Orduan, bi azalerak jakinda, azalera totala izango da handiari, hau da, 200,86 kendu, bestea, 113,04. Eta hori da, 87,82 zentimetro karratu. 7. aurrea, ariketak zailtzen hasten dira. Hemen gehiago pentsatu beharko dugu nola egin. Az gaitezen. Trapezio angelu zuzen baten oinarri handiak 12 zentimetro neurtzen ditu. Horan jarriko dugu trapezio bat, angelu zuzena, esan dugun bezala, eta jartzen du oinarriak 12 zentimetro. Honek neurtzen du 12.
Diagonal bat 13 zentimetrokoa da, eta bestea 10-ekoa. Orduan, hau baldin bada txikia izango da 10, eta hau luzea 13. Bueno, hori jakinda, zer egin beharko dugu orain? Kalkulatu trapezioaren azalera. Trapezioaren azalera da, azalera berdin, oina handia gehi oina txikia bider altura, zati bi. Zer dakigu hemen? Oina handia, B. Badakigu altura? Ez. Badakigu oina txikia? Ez. Arazo batekin gaude hemen. Horan zer egingo dugu? Zerbait egin beharra dugu? Pitagoras erabili beharko dugu. Hartzen baldin badut hemen, ikusten duten bezala, 3 triangelu daude. Hau da bat. Triangelu bat dago. Triangelu hontan, hau badakigu 10 dela, hau 12, eta hau ata dezakegu. Pitagoras ezin dugu erabili, hau zelako 80 gradukoa. Horan, triangelu baztertu egiten dugu. Guazen hartzea, beste triangelu hau, adibidez. Hau horrela, eta horrela. Triangelu hau angelu zuzena da, ikusten dezuen bezala. 10 da, hau ez dakigu zen baden, eta hau ez dakigu zen baden. Triangelu honek ere ez du balio. Guazen beste triangelu hau hartzea, horrelakoa. Hola. Horrela di joana, horrela. Horrela da 12, horrela da 13. Atea zakigu horren hau. Horren ingo duguna da, hemendik atako dugu, triangelu hau. Horrelakoa. 12 dau, 13 dau, horren altura eta ezakegu. Horren ingo genuke, 13 berbi, berdin, 12 berbi, gehi, altura berbi. Hau da, 169, hau da, 144, hau da, h berbi. Kentzen badut, atatzen zezkit 25, h berbi, beraz, h, altura, 5 da. Badakigu horren hau dela, 5. Ja, bi badakizkigu. Beko oina eta altura. Horren faltatzaigu goikoa. Goikoaren zat, goazen ikustea nun egin daitekeen Pitagorasen teorema, triangulu hontan. Uste zute? Hemen, hau badakigu, eta hau faltatzaigu. Eta gaina angelu zuzena da. Horren atako dut hemen, hor lehengo dut. Jarriko horrela, eta orduan, hau, hemen Pitagoras erabili daiteke. Hau, B, ez dakigula, 10 eta 5. Horan jarriko dugu berriro. 10 berbi, 5 berbi, gehi B berbi. Hau da 100, hau da 25, hau da B berbi. Kentzen, 75 atatzen da. Horrein bar da, 75-en erroa, gutxi gora bera. Jarriko dugu 8,5. Orduan ja badugu 8,5 dela oinarri txikia. Orduan formula aplikatuko dugu. Azalera berdin. Oina handia 12. Gehi. Oina txikia 8,5. Bider altura 5. Zati bi. Hau 20,5. Bider 5, zati bi. Horran, azalera berdin, 51,25, eta zentimetroa direnez, zentimetro karratu. 8. Lauki honen aldeak 40 zentimetro neurtzen baditu, kalkulatu margotutako zatiaren azalera. Horran, urdina jakin behar dugu zen baden. Hau nula egingo genuke, egin bako litzake. Lehenengo, neurtu, laukia. Gero neurtu, lau zirkuloak. Bat neurtziarekin nahikoa da, egin behar dugu bider lau. Kenketa egin. Laukiari lau zirkuloak kentzen badizkiot, gerituko zait, zati urdin hori. Orduan, honentzako zer jakin behar dugu, oina eta altura. Laukia denez, aldea, hau baldin bada 40, eta hori 40 da noski, orduan, azalera da aldea, berbi, azalera berdin, 1600 zentimetro karratu. Hau badugu, honentzako, azalera berdin,
Guazte ikustea zirkuluaren formula. Pi bider R berbi. Arazo batekin gaude, erradioa kalkulatu behar dugula. Guazen ikustea erradioa zen baden. Hemendik honea zen bada, 40. Orduan, hemendik honea, hau erdia dela, izango da 20. Orduan, erradioa zen bada, hemendik honea, izango da 10. Hau da, 10, beste 10, 10 eta 10. Da, 10rekoa dira. Eta noski, goiti bera ere bai. Orduan, erradioa 10rekoa da. Orduan, azalera berdin, 3,4 bider 10 berbi 100. Eta hori da, 2 mugitzea 314 zentimetro karatu zirkulo bakoitza. Kalkulatuko dugu horren azalera totala. Azalera totala izango litzake. Horrelako azalerari, laukiaren azalerari, kendu horrelako lau. Lau bider 314. 1600 ken 1256. Orduan, kenketonen emaitza jarriko dut hemen 354 zentimetro karratu.